Kaixo danoi, dakizuen bezala azkeneko astetan COVID-19 edala eta Zaldibitarren testigatzen jasotzen gabiltz, eta gaurko protagonistak denak behintzat ez dira Zaldibitarrak, baino bere unerokon Zaldibin ordu asko ematen dituztenak bai, eta gaur kontako dizkigu behaien bizipenak. Horregatik, holaxe galdetuko dizuetuain, zuen burua aurkeztu zazuen mesedez, zein zeaten, ze egiten dezuen, eta bar. Ni Eider naiz, Zaldibiko eskolako irakaslea, hau 3. ikasturtea Zaldibiko eskolan, eta Ugartekoa naiz eta Legin bizi naiz. Eta ni Iraitz naiz, Zaldibiko eskolako irakaslea, eta Erraniarra naiz, eta Gasteizen bizi naiz. Bueno, eta ni Igone naiz, Zaldibitarra eta Zaldibiko eskolako irakaslea. Bueno, eta banan esango diguzue zuetako bakoitzen lana edo ardura zein den? Ni naiz lehenengo mailako tutorea, konpartituta, eta baita ere zuzendaritza taldeko kidea. Eta nire naiz lehenengo mailako tutorea, Eiderrekin konpartituta, eta zuzendaritza taldeko ikasketa burua. Bueno, eta ni haur hezkuntzako irakaslea, 5 urteko tutorea, baina zirkulazio libren 3, 4 eta 5 urteko umekin egoten naiz, eta gero zuzendaritzako idazkari. Azken aste hauetan, edo egun hauetan behintzat, eskola joan beharrik izan dezue, edo lan guzti etxetik egiten dezue? Bueno, lan gehiena denok etxetik ite dugu. Baina momentu batzutan, egun puntual batzutan, eta lan gauz batzuk itea eskola joan izan du geha. Adibidez, famili batzutako ikasle batzuita eskolan inprimatuta ematen zaizkie gauzek, eta gero etxez-etxe banaketa ikezaie, udal langile banatzeue, o bestela nunbait uztea jasotzeko, eta gauzoik itea eskola jotegea. Eta batzutan igual beste tramiten batzuk, baina gehiena etxetik. Momentu puntualetan eta beharrezko zerbait, etxetik egin ezin den zerbaitein behar danen, gutako norbait, o beste irakasle batzuk eskola jotegea, baina oso noizen behin. Ez dakit irakasgai guztik ematen aizeaten, burua etortzen zaita adibidez, gorputz heziketa, garai hauetan. Bai, ikasgai asko lana era hontan inda ematea, igual zaila izaten nahi da, ez da bat artean, oitako bat da, gorputz hezkuntza, ez? Gure eskolan bada gorputz hezkuntzako irakasle bat, ez? Eta beak bai baduka blog bat, edo proposamenak luzatzeizkie ikasleiri, baina, bueno, gero ez da erresa, ez? Igual etxe guztietan proposatakoa itia, edo, bueno, gero bueltan berriz eskola iristea edo irakasleen gana, ez da. Ariketa eta mugimenduaz gain badauzka gauza gehiago, bai, gorputz hezkuntzak, ez, baita arauak edo talde lana, eta bueno, gauza asko era hontan, bueno, argi dago ezin diala eskolak presentzialdian modun ez da. Eta, bueno, beste ikasgai batzukin ere berdina gertatzen da. Bueno, guk alegin egite dugu, ez, aliketa era ingarrinean ere iristeko, gure proposamenak eta jarduerak etxeta, eta, bueno, gu oso eskertuta gaude ere, familik implikazio handia demostratzen demostratu dutelako baina arte, eta, bueno, horrek asko erreste bai, gure lana. Eta guaingo online saio edo klase hauetan, adaptazio prozesue nolakoa izan da? Martxoan erdialdin etorre zanen hau dana, nola reakzionatu zen duten eta nolakoa izan da prozesu hori? Bueno, hasteko esan, aldaketa izan zela egun batetik bestea. Egun batetik bestea esan zuen klasek etete ziela, atxalden jaume batzuk etzien etorri beste batzuk etorri zien, ostiralen jain horretzan etorri, eta gure jaztelenetik denak etxen. Orduan, aldaketa izan behar izan zuen, bapatekoa, ezer planifikatu gabe, ezer pentsatu gabe, eta bapaten.
Hortik ja, hasi ginen, probatzen pentsa lanin genezaken. Eta orduan uste oso desberdin dela eskolan, ze daude 2 urtetik 12 urte bitarteko ikaslek, eta uste 5. mailakoekin nola egiten dan, edo aurrezkuntzan edo lehenengo eta 2. mailakoekin oso desberdin dela. Batzutan igual erresagoa da zuzenen ikasleekin harremana edukitzea, beste kasu batzuan derrigorrez gurasotatik pasa behazu. Eta bilatu behar duzu modu bat baita ere, gelako guztikin inal izateko. Eta hori adibidez ez da erresa izan, ze familia guztitan eta ez zauden baliabidek ez da komunikatu alizateko. Orduan, nik uste bai gu egokitzen jun behar izan deu, eta baliabidek ez zeuzken baliabidek ematen jun, eta adinen arabera uste diferentea dela. Guk komunikazioa ike deu online, eta gero klasek saiatzea ez izatea pantailan dependentzia lan hain izateko. Ikasleen gana hola iritsi bai, eta behaiekin komunikazioa hola bai, baina gero lana egokituta adinen arabera. Bueno, hain bapaten aiatu zen, pixkat ez gendun espero, ez geunden prestatuta, eta, bueno, baino seitun reakzionatu gendun, eta seitun bakuitze guk aurrezkuntzane esan dugu zirkulazio libreen funtzionatzen dugu eta 3 adin elkarrekin, eta baina bueno, arduratzen hasi ginen bakuitze bere tutoritzaz eta bere ikasleta, baina klaro, ikasleta aiatzeko gurason bitartez izan behartzan txiki hoiekin, eta hasieran emailez, gero kontuatu ginen WhatsAppa igual gertugoa eta hobeto aiatzen zala, eta orduan WhatsAppez komunikatzen, eta gero pixkat arlo ezberdinek eta tutorea eta ikaslea bakarrik izan ordez, beste irakasle taldea, aurrezkuntzako irakasle talde guztien arten, proposamentxo bat egun bakoitzeako, eta gero umek behaltzen zizkiguen erantzunek ere, momentun komunikazioa guk egunero zerbait behal du, eta bereiek erantzundakon, guk seitun erantzune bat behaltzen diu, eta harremana pixkat modu hortan mantentzeko. Baina zan pixkat feedbacka ean eta gurea, eta orduan pixkat denona ikusteko ere, beste umen erantzunekin dare, web horrin bitartez, erantzun horiek ere zabaldu, eta umeke beste emaitzak ikusi, beste erantzunek, eta horrek asko motibatu ditula jaso deu gurasotatik, eta bueno, hola harreman dugea pixka bat, gero bilakaera pixkat egunerotik ikasten jutentzea, eta ean beharrak pixka bat antzen baten, eta beti proposamen irikikin, ez derrigorrezin beharrekok, arlo ezberdinetakok, eta hori da, pantaila bidez behal du, baina gero izan deia, zerbait umek moitzuko dituna, motibatuko dituna, eta eantzako egokitutako gauzak. Aurrezkuntzakoz gain, web horrin egunero proposamen bat edo bi jarri izan die, eta pixkat ja eskola guztiako izan da, eta gure ikasle txiki horiek eta haundigok ere, egunero proposamen ludiko bat edo zerbait eskolakin harremanduko dituna, eskola komunitate guztie jasoko dona, parte hartzea oso haundia izan da, familina, umena, eta horreke asko lotura handia egin du eskola mailan, eta pixkat harremana mantendu, jake eskola ezin ginen jun, ezin ginen elkarri ikusi, bizik mantendu gaitu behintzat tresna ona izan da, edo izaten nahi da. Aurrez aurreko klasetan jakine da, noski gurasok ez dauketela presentzik, baino etxetik emandakotan aldatzea alda gauza, gurasok ze protagonismo du hor? Aldatzea asko, erabat. Eske modalidade honetan ezin izango zuen eskolak aurra seitu, gurasok ez bazien involukratu jen bezala. Eta gukoi aitortu nahi dio baita, ezin izango genuen ikaslekin lanen jarraitu, gurasok horre honez bazien. Eta nik uste denak ondiela, eta ezin da adinontako umekin beste modu batean lan egin. Ondixegokin igual, bukaeran bilatu deu modue bakoitzak bere helbide ukita eta horra, baina
bestela orokorren, gurasotatik pasa behar dugu informazioa, gurason e-mailetik, gurason telefonotik, gurason bidez, orduan, erabat aldatua gurasoan papera, ze gurasoak laundu gabe eta gurasoak parte hartu gabe, ezin izango zen hau den aurre eman. Horrek ekarri du baita ere, kasu askotan, familiekin daukeun harremana gehitzea, estutzea. Nik uste ezinbestekoa izan dela, ezin izango zela gurasoi gabe hau aurrea eman. Ba, eta bueno, gaina egoera honetan igual, oraindik eta asko zen nabarmenagoa indana da, ba, etxe bakoitzeko egoera, ezta? Eta bueno, etxe batzutan, igual zailtasun handik izan dituzte, ez? Eskolak, telelanan bidez segitu ahal izateko, ez? Eta bueno, seguru ez dela inon erresa izan, guraso batzuk etxetik lanin behar zutelako, eta inordutegian tolatu behar zutelako, eta gero hoitaz gain, hain seme alabiri lagundu behar zielako eskolako lanak iten, beste batzuk igual lanea joan behar zutelako, eta umiak bakarrik gelditu behar izan zutelako etxean, edo, bueno, ordenagailu bat daulako eta guraso behutelako laneako, eta, bueno, baki oso egoera desberdinak bizitu diala etxe guztitan, eta bueno, esfortzu handia indalare bai, eskolak segitu ahal izateko, bai. Bai. Eta haur hezkuntzako kasun ere, naiz eta beti eskolan gaudenen ere familiekin eta harreman handie izaten deun, egunero beti umeek askotan gehienetan gurasokin igotzen die edo etxeko norbaitekin eta etxeko berri beti jakiten deun, baina oango hontan ezinbesten gurasok izan die bitartekarik, guk egunero behaldu dikeun mezutan, umentzako mezuk die, baina ezinbesten gurason telefonoa behaldu dike, gurasok die umei transmititu diena, bida ze aiatu zaiun, bida ze behaldu izuen irakaslek, eta gero harremanare haunditu inda, ez, familiekin, eta esatea hau asko gustatu zaie, hau oso ondo, eta, bueno, edo deiku izan deunen baita bideodeiak itxeko, edo umek lotxatu iten die, eta azkenen, gurasokin harreman, ez, gurason bitartez komunikatzen zea, eta, bueno, holako oso ume bisik dienak ere guri bideodeietan eta asko lotxatu, edo ez du jarri nahi, edo eakean bideok eta behaltzen dituzte, baina gero zuzenekoa pixkate kostatu ikentzaile, eta orduan gurasokin pixkate elkarrizketa, eta, bueno, harremana polite. Aipatu dituzue etxe berdinen haurrak, lana, familia, kontziliazio familiarra deitzen dioguna, ez? Zuen kasun nolakoa izan da eta nola eman dezue aurrea? Bueno, egi esan lotue gelditzen da, eta hasiera baten dena prestatzen eta etxen genduzken tresnak eta jartzen, eta bueno, pentsatzen genuen, edo nik pentsatzen nuen behintzat motxagoa izango zala, eta gero luzatzen jundan eran ere, espazioa falta, irularre bere ordenagailutik bere klasek ematen, eta ni nire ikaslei igual mezu bat behaltzen, eta bata bestena solapatzen da, eta gero Sara esnatu, eta esken guztin ordenagailun zaudete, eta pixkate olako egoerak, ez, eta, bueno, baina, bueno, moldatzen zea, eta pixkate, nahiz eta ez dan gustagarrie, eta baina aurrea inbehar da, eta, bueno, moldatu gea. Bai, nik uste denontzako zaila izan dela, oso zaila intzaigula, eta hainbat batekoa izan da, haindik gehiago, ez? Eta bueno, etxe iritsi eta jakin, etxean on behar deula lanian, eta ez dakigu zenbat denboran, ez da? Eta hoi antolatzia ere, nik uste ez dela bat xamurra izan. Nik ez dazkat seme alabak, eta nire kasun igual beste kasu askotan baino errexago, ez? Baina, bueno, alare zaila, ez da? Ordutegi bat izan, etenak ere bilatu, hasiera bat eta bukaera bat izan dezala lanak, ez?
oso luze jotzezun, eguneko jardunak, eta azkenean bakizu gaina, askotan igual etziala familian gana iristen nahi, ez, nahiko zenuken bezala, eta bueno, erantzun hori ikustezunean ematen nahi dela, oso satisfazio handikoa da, baina, bueno, bitartean, zaila egitea ere, bai. Kontziliazioan asuntoa, nik uste, etxe askotan bezala, ez dala erresa izan, eta egokitzen joan behar izan deula. Nik uste bai gertatu ala, bai irakasleen etxetan, eta etxetik lanen aitudan famili guztitan. Gure etxen hasieran izan zen, kaos bat. Nik bizimelabakin bizi naiz, eta egun batetik bestea, goizeko behatzitako bakoitzak bere ordenagailu behartzun, alde batetik, baliabide aldetik. Niretzako ezinbestekoa zen ordenagailuentzako, ordenagailu eta nire bi seme-alabantzako ere bai. Ondo, bakoitza bere lanen aitzeko berdenik etxen 3 ordenagailu. Aparte, bakoitza bere laniteko modu berria egokitzen. Ordenagailutik laniteak hasieran sortzen frustrazioa gauzek atatzen zaizkizulako. Zer dugu buru ez zure lanen, bakoitza beren, eta ezin iritsi. Oso zaila da dena eta iristea da. Nik uste eta hasierako unek behintzat, gure etxe behintzat izan ziren, kaos bat, baliabide aldetik, eta gero, ezin zenulako den eta iritsi, zure lan egitea zinbestekoa zen, eta seme-alabak beraiena ini nahi zuen, eta hori guri behintzat koste egintzaigu egokitzea, eta gero momentuetan eskola jobar genuen zerbaitetan, seme-alabak etxen bakarrik alditzen ziren. Eta gero nik uste jende askolanei inkorporatu da dene, antzeko eragoera gertatu diela, umek etxen bakarrik gelditu diela, gutzako bentzat izan zen hasieran oso zaila, eta gero egokitzen jungea, orduan bat denon ordutegik malgutzen ebai, eta malgutzen eta zabaltzen ebai, bukatze ez dien ordutegi batzu dauzkeu, ez da, ze hori kudeatzare ez da erresa, orduan pixkanaka. Eta oain ja pixkatoitu gehanen daula, ez dakit, oain ja hobeto moldatzen nahi gehanen, dirudi eskola bueltatu barraukaula denak derrigorrez, eta ikusiko dugu, nola ingo dugu. Pentsatzen dut, famili guztitan ez dela baliabide edo bitarteko berdinak izango, eta arazok izango zituen jendeare egongo zala, klasek aurrea emateko. Nola erantzun dezue honen aurren? Bai, hoi, gehiago gutxio nik uste, hoi eskola guztietan daun realidadea badala, eta baita ere zaldibin, ez da? Eta famili batzutan, igual ordenagailuk ez izatiak, edo olako aparatuk ez izatiak, hasiera batian, zailtasunen izan zitezken, ez? Egun batetik bestean nola pasagina lan egiteko era honta, martxa hartu ahal izateko, ez? Eta, eskolatikan eskaini zian familioita ordenagailuk, eta horrek pixkat lagundu zien, ez? Baina askotan ez da hoi bakarrik, ez? Ordenagailu bat izatea etxe batean, eta horrekin arazoa soluzionatzen da, ez? Oztopoak gehiago dira, ez? Hizkuntzana izan daiteke, edo zuen seme-alaba izen bat laguntzeko aukera dakazun, baita ere zure lana dalako, kultura kontuk ere izan daitezke. Ez da bakarrik, ez? Famili eskaini gailuk eta interneta, ez da? Eta hola batzutan pentsatzen du, martxa hartuko dutela beste guzti bezala, ez da hola, ez da. Hemen baliabide aldetik eta hola, aipatzekoa baita ere, etxe batzutan igual interneteko konexioa beharrain ere ez zaukeala familie guztitan. Eta hor nola udalak eskenizun behartzen famili guztitako, izarkomen bidez, SIM txartel bat eukitzea, ala dena konektatuta egon izateko. Bagenekin, guraso askota, familia askota ez iristeko modu izala baita ere. Eta gero igual askotan zenbait lan imprimatzeko eta hola, eta zenbait kasutan ezin eskolan imprimatu zaie, eta etxea matzen, eta udalak laundu du baita ere, bestera batean moldatu ezin zien guzti hori etxearan nahi ematen, eta horrek behar izan du denboa, gauzuek ez diegun batetik bestea eken, eta iraitzek esan du noire oso kontutan eukitzeko, batzutan ez dela bakarrik konexioa eta aparatok eukitzea. Gero da guk esate duna ulertzea, ondo iritzea guk esate zaiena, eta segun zen bat
nire ondo neotea hortan launtzen, ez dala inerresa. Eta gurasok ez diela irakasleek, eta ez dala bakarrik ordenagailu bat eukitzea. Orduan, baliabidek ez dira teknologiko bakarrik. Pentsatzen dut, gurasoak edo familik ikasleek aldege zalantza edo kezkan bat zutenen eskolara joko zutela, ez? Eta eskolak zalantza edo kezka bat izan donen, nola konpondu hori, nola argitu do? Bueno, batzutan kezka horiek ezin izan ditugu guk argitu, ezta? Onaiko genituzkenakin behintzat, ez ditugu irizpide argik jaso, edo ez ditugu jaso, eta batzutan, bueno, behandu jaso ditu gure bai, ez? Guk martxa hartu behar izan dugu pixkat gure eran, ez da? Eta eskola bakoitzak eta irakasle talde bakoitzak pixkat altzuna egiten, ustezuna egiten funtzionatuko zula eta pixka konpartitzen, ez? Baino asko izan da erreakzioa eta bueno, gehiegi planifikatu gabeko lanketa bat, bintzat hasierako hori, ez da. Gero, martxa hartzen jungean eran, jungea gauza desberdinak jasotzen daola, eta gure artean konpartitzen da, pixkat ulertzen ere, ez, egoera zerta bihurtu zen, eta guk ere zertan gure funtzioa ze izatea pasa zen, ez, kasu honetan, ze beste eskola presentzialetan inbeharre ez ditugun gauzak edo funtzioak, igual pixkat bete behar izan ditugu, ez, egoera honetan, ez, eta eskolan, gurerana oinarritzen da presentzian, ez, baina, klaro, nola beteko ezu horren beste familikin daumekin presentzia, behaiekin ez bazaude, ez da. Teknologik erabili behar baitu zuertako. Eta guk bakigu hoi lagungarri izan daitekeela teknologik erabiltza, baina ez inongo momentu ordezkatzea, ez da. Eta hasieran izan zen idea zurrun bilo eta informazio zurrun bilo hortan ere, gu momentu askotan ere, zailtasunak izan genitun, ez? Ikusteko pixkat zertzan baliagarria zena, zertzan familita itxizitekena eta ingarri izango litzakena. Eta, filtro lan hori itia ere, ez da erresa izan, ez? Hoire, pixkanaka jungea hartzen. Gure kasune, zalantza eta kezka asko ditu eta bide desberdinek bilatu behar izan ditu. Gauzoik argitzen saiatzeko bakarri, gero askotan ez geha iritsi jakitea zentzan gure kezkan erantzunez, eta zenbaitetan gure arten elkarri galdetu bilerakin doidena, beste eskolekin harremanetan jarri, baina ikusten zenun jende asko ketzekila handik astebeteo bi astea ze pasako zan, zeun neurri izango zien, guri gustatuko zitzaigun zenbait kasutan, familiri askoz erantzun garbita zehatzagok ematea, baina guk ere ez geneuken. Guk hortze genuen gure aholkularitza, gure ikuskaritza, eta zenbait kasutan, itxon pixkat, ez dakigu, eta, incertidumbre egoera bat izan da, eta nik uste, batzutan beste batzu eskatu izkiegu erantzunak eta etzaizkigu iritsi, eta saietu gara beste kezka askoi gure arten erantzunen baten. Eskolako irakasleen arten eta beste eskolako kine bai. Ez, eta ja fetxak ikusitare, guendik ez da bukatu, ez? Ja ikasturte bukaera iristen nahi geha, eta guendik, ez dakigu datorren astean, guendik nola egin behar ditugun gauzak, nola eman behar digun bukaera ikasturte honi, nola hasiera urrengo hoi, eta zalantza guztioik ez dizkigute argitzen ere, guke lanak aurreatu alizateko, edo familiri esan alizateko, edo orduan, hoxen, traba hoi. Bueno, eta kurtso amaiera iristen nahi gehan hontan, zer dator, nolakoa izango da amaiera hori, eta gero, iraien noski urrengo kurtsoi behi da, zer dakigu? Guk ere jakin nahiko nuke pixka gehiago ez nola izangoan ikasturte bukaera. Egia esan, oindikan argibide batzuk iristen nahi dira, eta egun batian batzuk iristen dira, eta hurrengoan zaztapen gehiokin beste batzuk, ez? Eta horrek
egia esan, urduritasun pixka bat sortzeu, ez? Bai irakasle taldean artean, ez? Gauzak oraindik ez daude argi, ez? Nola izangoen ikasturte bukaera, eta horrek esan nahi duen gauza guztikin, ez? Eta nola ez, gurasok ere jakin nahi dutelako, ez? Ikasturte honen itxia nola izangoan, baina, guk asko ezin diogu esan, da, guk zerbait badakigunean, normalian importantia bada, seitun zabaltze dugu, ez? Eta badaude kontu gehiago, adibidez, 6. maila etapa bukaera eta taldioi baia ez da berriz eskolanengo, eta hoiei nola eman bukaera, ez? Eta horrek arduratze gaitu, ez? Alde batetik penare emateigu, ezingo ditugulako agurtu, oain arte egite genuen eran behintzat, eta baita arduratze gaitu, hain zaila izan da ikasturte bukaera hau, hoientzako ere, ez dala bat esamurra izan, da, datorren ikasturtean, ordizineango diala. Bueno, ikasturte bukaera, hortxe daukeu, guendik ez dakiu, osea, ikasleekin pentsatzen dugu ezingo gehala elkartu, baina nola eman, ez, bukaera hoi, edo nola informazio trukea, nola hain. Eta atorren ikasturtei behira, 6. mailakona alde batetik, dijo aztelako eta pena hoi, ezin agurtu, ezin behar dan bezalako bukaera bat emate hoi, eta datorren urten beti guk ekaineen 2 urteko urrengo urten ikasle berrik izango ditugun familikokin elkartu izan geha, eta pixkat gure eskola azaldu, funtzionamentue, eta hoi ere, ikusten deu, fetxak badatoztela, eta ez da ukeu, oso garbi nola inalko izango deun, deitu eta etorri, ez dakiulako ez da urrungo iraien nola egongo gean, zer, orduan, pixka bat beraiekin harremanetan jartzeko asmoa badaukeu, igual presentzialki ezingo da, baina eta azalduko zaienare, guain arte izan deuna, iraien nola, ezin dugu aurreatu ezerre. Orduan, kezka hoi ere, urrengo urteko ikasle berri horiek eta famili berri horiek kezkatuta egoten die oso, askotan etxetik aurreneko aldiz ikastetxe berria etorri behar due eta kezka asko izaten dituzte eta guk ezin argitu aurten kezka horiek. Zu galdetuzu nahi erantzunez, datorren ikasturteei buruz, guk ezin dugu ezer aurreatu, ze guk ez dakigu ezer, eta nik uste, hoi antolatu behar duenake, igual idea batzuk eta osatzuk buruen eukiko ikue, baina inok ez daki ezer garbi. Eta guk nahiko genituzke erantzunak eukikutzako, eta jendei erantzunak emane bai, baina ez dakigu urrengo ikasturtean, hasiera nola izangoan. Pentsatzen dugu udaran zehar argibidek eta etorriko jela, baina nik uste incertidumbre egoera bada, ez eskoletan bakarrik, orokorren gizarten eta mundu oso. Orduan, hemendik iraia ze izangoan, ez dakigu ezer. Eta 2 hilabete hauetan balantzea egiteko garaien, zer dezu esateko? Positibotik, zer atea dezu? Positibotik? Ondo da hori galdetzea, ez? Batzutan ze ez dan ondo atea eta ze falta da hortan zentratu beharren, ze positibo atea leken guztiontatik ebai, ez? Aurretik esan da, bakigula momentu askotan, ez deula asmatzu, egokitzen joan behar izan deula, denetara ez gala berdin iritsi, denantzako ez dula balio izan momentu atzen eskeni deunak, baina nik uste, behiratuta bai irakaslei, bai familiri, bai ikaslei, autonomian sekulako ikaskuntza izan dela, sormen ariketa izugarri izan dela denantzako, bai ikasle, irakasle, familientzako ere bai, eta hausnartzeko momentu bat izan lehikela baita ere geldialdi hau ez da, nun gauden zen nahi den, aurreantzen zen nahi den, nolako eskola nahi den, nolako eskola inbarko genuken, ze gauzien importantek eta ze gauz ez dienain importanten. Reflexioak oso momentu ona eta aukera paregabea izan lehikela. Gauz polita asko gertatu dela baita ere, harremanak estutu diela, kontatu dela,
ze jendarte ona daukeun, bai irakasle taldea, herritarrak, familik, nik uste gauz positibo askotaz kontuatu dela. Eta gero horren barrun, igual orokorrago, ez da gero, pues, ez dakit, bestela emate ez dienen momentu divertigarri asko bizi izan dut jeula, bai familiekin, ikaslekin, gure arteko bileratan, familiko guzti tarten sartzeienen, bata besten semeala bat ikuste jeunen, ez dakit zeinen amona, eta nik uste ez dakit, gauz polita askore gertatu hiela, hoi eskola ibila, eta bakoitzak bere etxene, bai, denok horre etxen geldiotea momentu batzutan, nik uste eskertu dela. Bueno, pixkat ikaslek ez, gure bizipoza izan diela itxialdi guzti hontan ere, eta ean mezu bat edo ean seinalen bat aiatzen zan bakoitzen, zentzue hartzen zola baita, eta pixkat beharroi, aldanen beize, eskola bueltatu eta gure uneroko lan horrek, bere zentzue hartzea eta kontzientzia hartzea, ikendeun hoi, handi odala, beraiekin gertutasunen, eta eak bizipoza transmititzen duela, eta hoxe. Bueno, horren bestez elkarrizketan amaiera jaugea, ez dakit esateko ezer dezuen, esan nahi izan dezuen zerbait, mezuik badezuen. Bueno, gu oso eskertuta gaude, hezkuntza komunitate osoakin, bai familiekin, bai umekin, bai irakasle taldeakin, eta baita ere udalak emandun laguntzakin bai, eta bueno, ustete errekonozitu behar dela, ez? Norbeak indune esfortzua, umetatik hasi eta irakasle eta famili eta udaletxe arte. Eta orokorren dela ikaslei bereziki, jabetze gala, guk ez duela beti asmatu, ez duela denakin asmatu, moldatzen da egokitzatzen gaur egun dela, eta hortan jarretuko dela. Oain eta bukaera aldea, neko momentu baten gaude denak, baina, bueno, baina ikasturte honi aldan bezala bukaera emango jau, eta deskansu bat hartu, eta segurazko datorren ikasturtene indarrak hasi beharko deula, sormenakin eta datorren egoera aurreia aldeun hobena, eta denak elkarrekin baldin gaude, asko zobe. Bueno, eta nire aldetik besteik ez, holaxe iritsi gara elkarrizketan bukaerara, eskerrik asko hiruoi zuen bizipenak eta gukin konpartitzeagatik, eta Lardizabal eskolan izan dituzuen bizipen horiek gukin konpartitzeagatik. Eskerrik asko eta ondo segidanok. Aio! Zukatik eta denokatik 2 metro eta eskuk garbi.